Oh my gosh. Look at that. Oh my. Kaixo, etengabe handitzen ari den zenbaki hori, unean uneko munduko populazioa da. Gaurko gaiak erlazio zuzena du zenbaki horrekin. Izan ere, demografiaz hitz egin behar dugu eta aurrerapen gisa esango dizuet zenbaki ez harago doala kontzeptu hori eta aurpegi asko dituela. Adibidez, horrek kontrako itxura ematen duen arren ugalkortasun krisi bat bizitzen ari omen gara, baina lehen munduan bakarrik edo planeta osoan, eta hori ona da, ala txarra da. Jasango alditu planetak 2050erako aurreikusten diren 10.000 milioi biztanleak. Galdera asko ikusten duzuenez eta erantzunak batzuk gutxienez gaurko Teknopolisen aurkituko dituzue. Has gaitezen! Datu soilei erreparatuta, Euskal Autonomia Erkidegoko jaiotzek nabarmen behera egin dute. 1975ean 40.000 haur inguru jaio baziren, 2022an ez da 14.000 jaiotzatara iritsi. Eustat, Euskal Estatistika erakundeak eginiko biztanleriaren piramide honetan ikusten da, jaio direnen eta zahartzen ari direnen arteko egoera irauli egin dela. Eta datozen urteetarako prebisioak ere bide berdina darama. Komunikabidetan ohikoak bihurtu zaizkigu gisa honetako baieztapenak. Jaiotza tasa ondoratu eginda, jaiotza tasaren beherakadak etenik ez du, edo eta Euskadiko jaiotza tasa Europako txikiena da. Baina horrela alda, zenbakiei soilik erreparatu behar altzaile. Hala datuak interpretatzeko merezi du kontuan izatea gizartean izandako aldaketak, adibidez. Galdera horien erantzunen bila hitzordua egin dugu Marta Luxan Serranorekin. Demografian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko soziologoa. Datuak ikusi ditugu, baina ez dakit, datuak ulertzeko beti behar da testu ingurua, ezta? Eta hori da elkarrizketa honen helburua. Askotan, ez, datuak ikusten ditugunean, ikusten duguna da jaiotza tasa, ez? Eta jaiotza tasa euskaraz gordina dauka, ez? Abizena gazteleraz bruta, jaiotza tasarekin ikusten duguna da zenbat haur jaiotzen den daukagun, 1000 biztanleko. Eta berdin digu biztanle horiek ze adina duten adibidez, ez? Eta biztanle horietan egon daiteke 170 guraso izateko adinean, edo 130. Eta datua berdina da, baina hor atzean dagoena da. Atzean dagoena oso desberdina da. Orduan, nirik eskatzen nagoena da, jaiotza tasa beherantz doala esaten dugunean, beti badagoela, ez dakit, ez?
bele beltz bat oratzean, Bai, ez? ez da, beti txarra da, ez da, ikusten Bai. berantz doa, eta, zakit, alarma pizten zaigu. Bai, eta nik uste dut gertaera badela, gertaera demografiko bat, eta bilakaera demografikoa bere iztaizu inguruan ulertu behar dela. Zein da gurea? Guraso izateko adinean sartzen ari diren belaunaldiak, ateratzen ari denak, baino kopuru txikiagoak dituztela. Baby boom delakoaren Bai, ez ni naiz ondorengoa, gu gara, bai. Gu gara baby boomekoak, ez? Nik ja 53 urte ditut, ez? Atara naiz, ez? Ugalkortasuna neurtzeko hoietatik eta sartzen ari direnak gu baino gutxiago dira. Orduan, berez, harrigarria litzatekena da kontrakoa, ez? Kontrakoa gertatuko balitz, ikusiko genuke, bueno, ugalkortasunarekin lotutako portaretan zerbait aldatzen ari dela. Gero badago gauza bat oso demografikoa dena, eta Julio Pérez Díaz deitzen den demografo batek deitu izan diona, ez? Ugalkortasunaren iraultza dela, claro, 20. mendean pertsonen, gure testu inguruko pertsonen bizitza izugarri, ez, luzatu egin da. Orduan, gaur egun zuk dituzun ume horiek, batzutan gauzak gertatzen dira, baina gehienak zaharrak izatera heltzen dira, bai? Eta horrek bi gauza suposatzen ditu alde batetik, ez? Bueno, pues, jaioko diren horiek nahi baldin baduzu oso perspektiba produktibistatik edo, jaiotzen diren horiek heltzen direla heldu izatera. Eta bestalde ere, norberak bere bizitza irudikatzen duenean, bueno, ikusten duela denbora gehiago duela gauza batzuk egiteko, ez? Esango nuke, gurean ere gertatu dela gauza bat dela adinen berdefinizioa, ez? Orain, ez dakit, ez? 23 urteko zure alabak esaten baldin badizu, ama izango dela, seguraski egingo duzuna da, keskatu, ez? Eta batzutan, desiratzen ditugula gauza batzuk, gerora gertatuko balira, ez genukela jakingo zer egin. Demagun, ez? Ugalkortasun indeze sintetiko hori biderkatzen dela. Zer egingo dugu? Zenbat haurtzaindegi ditugu ume guzti horiek, ez? Jasotzeko, zer egingo lukete aiton amonek, dagoeneko nahiko sama dutela, ez? Ilobak zaintzen, ez? Alare, jaiotza tasa jeisteak zuzenean, populazioa ere jeisten ari dela, esan nahi du? Ez, inondik inora, ez? Nolabait populazioaren ekuazioan jaiotza tasa badago, baina badago ere beste elementu bat dela, ez? Migrazioak, ez zenbat jende etortzen den. Orduan, alde batetik daukagu, jaiotzen diren horiek gehiago bizi badira, pues, ez, mantentzen, denbora gehiago egongo direla populazioa, baina baita ere, pues, beste lurralde batzuetatik etortzen diren lagunak. Eta nik askotan esan izan dut, ez, kopurua baldin bada arazoa, pues, guazen mugak irekitzera, eta guazen pixka bat, ez, giza eskubideen alde egitera. Askotan, jaiotza tasa jaisten denean, agertzen zaigun gaietako bat, ez, beste mamu bat da jubilazioak, ez? Ekonomia, pentsioa. Eta esate digute, jaiotza tasa jaisten baldin badira, nork, ez, sostengatuko ditu jubilazioak. Eta nik uste dut hor, 3 mailatako erantzunak edo baditugula. Lehenengoa litzateke jubilazioa, ez, kontributibo izatea erabaki politiko bat dela, ez duela zer ikusirik adina egiturarekin, ez? Beste leku batetik hartu aldugu dirua eta jarri jubilazioetan, ez, nik beti izaten dut, bueno, ejerzitotik kendu, eta adibidez, ideia bat. Bai, ez, jubilazioetara bideratu. Bigarrena da, umeak jaiotzeak ez duela esan nahi hoiek urrengo urtean kontribuitzen egongo direnek, denbora luze behar dute horretarako. Asko pase behar du horretarako. Eta gero, badago beste gauza bat dela, beste salto bat dela bizitza sostengatzeko behar dugun gauza bakarra ez dela dirua. Ez dela, ez, ekonomia oso zentzu klasikoan ulertuta, behar ditugula bestelako lan batzuk ere, ez, merkatutik egiten diren lan batzuk direla zaintzak, direla, ez, etxeko lanak, bestelako gauzak. Orduan, adineko horiek, ez, askotan demonizatzen ditugun adineko horiek, uste dut, COVID garaian hori oso argi ikusi dela, ez, sostengatzen ari dira, eta egiten ari dira lan horietako asko. Beste faktore bat edo aldagai bat da ingurumenarena. Alegia, planetak behar duain beste jende. 2050erako 10.000 izango menga. 10.000 milioi barkatu izango menga. Egia da, ez, lurra planetak eta baliabideak eta muga bat dutela, baina nik uste dut hitz egiten dugunean muga horien inguruan egokiagoa dela ondasun banaketei buruz hitz egitea, populazio kopuruari buruz baino, ez? Eta zergatik esaten dudan hau, askotan eskatzen zaielako, ez? Jaiotza tasak murriztea
pobretutako herrialdeetan bizi diren biztanleei. Eta aldiz, adibidez, Europan bizi garen hori diskurtso, erarazten diguten diskurtsoa kontrakoa da. Ez digute esaten gutxiago kontsumitu, adibidez. Eta 2022an iritsi ginen zenbaki biribilera. Nazio Batuen erakundearen arabera, lur planetan dagoeneko 8.000 milioi lagun bizi gara. Estatistika eta aurreikuspenei kasu egiten badiegu, 2050erako 10.000 milioi izatera iritsiko gara. Baina dirudienez, arrazoi ezberdinak tarteko, biztanleriaren igoera hori moteldu eta egonkortu egingo da. El desarrollo económico, la capacidad... Garapen ekonomikoa da bat, eta adibidez, emakumeen hezkuntza ere oso adierazle garrantzitsua da. Populazioa gehien hazten ari den zatia hau da, baina hori aldatu egingo da. Hurrengo 50 urteetan munduko ugalkortasunaren oreka mantentzeko beharrezkotzat jotzen den biko langatik behera egongo gara. Ondorioz, munduko populazioa gorenera iritsiko da, eta gero mantendu egingo da, eta berri ona da. Nada más. Es muy buena noticia. Oraingoz eta dagoen biztanleria kontuan izan da, zalantza saihestezina da. Ba ote dago behar adina baliabide natural guztiontzat. Stefano Balbi, BC3 klima aldaketa ikergai duen zentroko Ikerbask ikertzailea da. Jasangarritasunean da aditua eta populazioaren hazkundean eragina duten faktoreak aztertzen ditu. Sí, hay 3 factores que tener. 3 faktore hartu behar dira kontuan. Biztanleria, kontsumo maila eta teknologia. Y luego la tecnología. Kontsumoari dagokionez, argi du ez dela berdina non eta nork kontsumitzen duen. Herri garatuen eta ez garatuen artean ezberdintasuna nabarmena da, baita ere aberatsen eta aberatsak ez direnen artean. Por ejemplo, el consumo de aquí o el consumo europeo. Hemengo kontsumoa edo Europako kontsumoa eta Indiakoa edo Txinakoa guztiz desberdinak dira. Arazo nagusietako bat kontsumismoa da. Bizimodu oso kontsumista ez da jasangarria. Izan ere, teknologia hobetu dezakegu, baina askoz jende gehiago kontsumitzen badu, efektu erantzia negatiboa da. El efecto agregado es negativo. Horregatik, inoiz baino garrantzitsuagoa da, murriztu, birziklatu eta berrerabili kontzeptua. Aurrera pausoak ere eman dira, noski. Teknologiaren garapenaren bidez, energia fosilak gutxiago erabiltzen dira eta berriztagarriak gehiago. Elektrifikazioak ere lagundu du. Baina hala ere, gizarteak ardura handiagoz jokatu behar duela uste du Balbik. Kontsumo mota diversifikatu horrekin, planetaren mugetatik kanpo gaude erabat. Horrek esan nahi du baliabideak gastatzen ari garen neurrian, ingurumen kolapso batera irits gaitezkeela. Ikerketa urte askoren ostean, zientzialari talde batek 9 muga kuantifikatu zituen lurreko sistemaren egonkortasuna eta erresilientzia arautzen zituztenak. Muga horien arabera garatu eta aurrera egin ahal izango dute gizateriaren hurrengo belaunaldiek. 9 muga horien artean ditugu larrialdi klimatikoa, ozono geruzaren zuloa, uraren erabilera, deforestazioa edo eta biodibertsitatearen galera. Muga horiek kuantifikatzeaz gain, zera ondorioztatu dute, jada 9 mugetatik 6 urratu direla. Ya sabemos que ahora mismo el planeta está sufriendo mucho. Badakigu planeta asko sufritzen ari dela. Eta uste dut uda honetan konturatu garela gauzak gertu ere okertu direla. Mediterraneora ere iristen ari da, batez ere Mediterraneoko hegoaldera. Zenbat iraun dezaketen ez dakigu, baina badakigu oso denbora gutxi dugula energia trantsizioa egiteko.
¿Qué podemos hacer como individuos o como sociedad? Porque Zer egin dezakegu gizabanako edo gizarte gisa? Maila askotan lan egin behar baita. Goialdean estatuak behar ditugu, trantsizio ekologikoa egiten lagunduko diguten gobernuak. Baina hori ez da asko gertatzen ari. Herritar gisa berriz, nik uste dut lehenengoa botoa ematea dela. Gai hauen alde egiten duten alderdi politikoei botoa ematea. Involucrados en este tema y que pueden proporcionar soluciones. Gure bizimoduari buruzko gogoetara eraman gaitu ikertzaile honek. Gauzak aldatzeko garaiz omen gaude, baina horretarako erabaki azkarrak behar direla nabarmendu digu. Kontu honetan ez da ahaztu behar genero ikuspegia ez da. Izan ere, askotan gertatzen dena, edo nire irudipena da behintzat jaiotza tasa mantentzea emakumen ardura dela. Mezu hori iristen zaigo, ez da? Bai, ez hori bakarrik ez, inkluso datu batzu bakarrik emakumeekin lotuta ematen dizkigute. Lehen aipaitzen genuen 2,1 famatu hori, emakumeekiko irakurtzen da. Berez, gizonekiko ere, ez kalkulatu dezakegu, baita ere, ugalkortasunaren jaitsieraren inguruko arrazoiak, ez, demografo desberdinek aztertu dituztenean, agertzen den beste faktoretako bat da, zenbat eta eremu pribatuan, ez, genero arrakala handiagoa izan, ba orduan eta ume gutxiago jaiotzen direla. Ez, nolabait, zaintza lanak edo etxeko lanak eta olako gauzetan, gauzak berdin zaleagoak diren herrialdetan, pues, ugalkortasun indizea ere altuagoa dela. Izan ere, zaintza ereduari ere eragiten dio, ez da? Tasa honek edo datu honek. Zaintza eredua aldatuko bagenu, ez? Eta uste dut oso ondo datorko igula honetarako, ez? Azaroak 30ean dagoen greba deialdia, ez? Aldarrikapena dela zaintza eredu publiko komunitarioa. Eta ez dezagun ahaztu zaintza eredua oraindik ere emakumeen gain dagoela, bizkar dagoela. Orduan, hor ikusiko genuke, bueno, gauza batzuk mugitzen direla. Orduan, niri ere oso garrantzitsua iruditzen zait, adibidez, ugalkortasunarekin ze gertatzen ari den, pues, zaintza ereduarekin ere lotzea, ez? Eta pentsatzea ere, komunitate moduan, bueno, nola hasi nahi ditugun, ez, umeak, ez, gure seme alabak izan, ala ez, ez? Honi lotuta askotan, ugalkortasuna sustatzeko politikak askotan emakumei zuzenduta egoten dira, ez da? Funtzionatzen dute, hori litzateke galdera. Ugalkortasuna, ez, igotzeko zuzenezko politikek ez dute arrakasta handirik izan. Hau da, pues, 3. umearen politika, edo txeke bebe, edo horrelakoek, ze horrek ekartzen duena da, bueno, momentu puntual batetarako zerbait, ez? Ikusten dena da, ugalkortasunarengan eragina izan aldezaketela bestelako, nahi baldin baduzue, egiturarekin lotutako bestelako aldaketa batzuk. Adibidez, zein da gazteek, ez, lan merkatuarekin duten harremana, hor ze gertatzen da. Edo adibidez, ze gertatzen den etxe bizitzarekin. Bizi garelako, ez, lurralde batean, non etxe batean bizitzea oso garestia den. Behintzat, gauza horiek aldatuko balira, ez, jende guztiak izango balu aukera, ez, etxe bizitza batetara sartzeko, pues ezakigu horrek, ez, automatikoki ekarriko luken, ez, ugalkortasuna igotzea, baina bai, pentsa ezakegu, zenbat eta baldintza hobeak izan, guraso izan nahi duten horiek, guraso izango direla. Eta berdintasuna sustatzeak ere laguntzen duela. Bai, noski, hori ere. Egia da, azken urtetan, bai, badaudela zenbait neurri gizonezkoi bideratuta, ez? Adibidez, aitatasun baimenak eta barrez, baina bai. Bukatzeko ikusi dugu datuen atzean dagoena eta azken galdera litzateke benetan behar dugu haur gehiago jaiotzea. Nire ustez ez dugu haur gehiago jaiotzea behar. Behar duguna da jaiotzen diren haur horiek, ez, bizi baldintza honetan bizitzea. Oso ondo, eskerrik asko, Marta. Datu demografikoen interpretazioak erakutsi digu, haurrak izateko edo ez izateko erabakian hainbat faktorek eragiten dutela. Bat adinaren definizioa aldatzetik dator.
lehen zarra zen emakumea orain gaztea da. Gure gizartearen bizi baldintzek ere guraso izateko adina atzeratu egin dute. Gaur egun emakumeak lan egin behar du, formatu egin behar da, eta horrek atzeratu egiten digu gure ama izateko proiektua askotan. Eta aurkitzen dugu 39-40 urteko emakume asko nolabaiteko lasaitasuna dakatenean bai laboralki eta bai etxean eta dana orokorrean, erabakitzen dute ama izatea. Dena den gauza bat da guraso izan nahi izatea eta beste bat lortzea. Munduko osasun erakundearen arabera, munduan 6 pertsonatik batek antzutasun arazoak izango ditu bizitzako uneren batean. Antzutasuna haurdunaldia lortu ezin izatea da, 12 hilabete edo gehiagoz babesik gabeko sexu harreman erregularrak izan ondoren. Ugaltze aparatuaren nahasmendu bada eta gizonezkoei zein emakumezkoei eragiten die. Gaur egun 15 eta 120 bitartean izaten da ugalketa arazoak dazkaten bikoteen portzentaia. Antzutasun tasak antzekoak dira diru sarrera handiak, ertainak eta txikiak dituzten herrialdeetan. Eta horrek erakusten du osasun publikoko arazoa dela munduko leku guztietan. Antzutasuna faktore maskulinoek, femeninoek edo bien kombinazioak eragin dezakete, naiz eta jatorri ez ezaguna ere izan dezakeen. Nola nahi ere, ugalkortasun tasa txikian eragina dute ingurumen eta bizi faktoreek, hala nola tabakismoak, alkohol gehiegi kontsumitzeak, obesitateak eta ingurumeneko kutsatzaileek. Ugalkortasun kliniken lana da, ernalezintasuna eta antzutasuna prebenitu, diagnostikatu eta tratatzeko irtenbideak eskaintzea. Klinikara datozen gehienak, 38 urte baino gehiagoko emakumeak izaten dira. Baina izaten dira baita ere amatasunaren bidea bakarka ekitea erabaki duten emakumeak. Eta modu naturalean saiatu ondoren, aurrik izan ezin duten bikote gazteak ere. Antzutasun arazoak askotan emakumearekin lotu izan dira, baina realitateak bestelakoa dio. 40% gizonezkoen faktorea da. Ikusi dena da, gizonezkotan ere bai, adinak eragina dakala. 45 urtetik aurrera, beraiek ere, beraien laginak aportatzen duen karga genetikoa ere, kaskatzen dijoala. Horren ondorioz, askotan laguntza behar dute ere bai, guraso izateko. Lagundutako ugalketa teknikak asko garatu dira azken urteotan, medikuen lana erraztuz. Azkenan egiten duguna laborategian, enbrioiak sortu, enbrioiak mantendu eta gero transferitzeko bikotei. Azkenan laborategian egiten ditugun teknika guztiak egiten ditugu hemen. Ugalketa medikuntzan izandako aurrerapen teknologikoei esker, kalitate handiagoko enbrioiak sortu eta hazi daitezke laborategian. Eta erabilitako teknikak ez dira hain inbaditzaileak emakumearentzat. Batez ere haurdunaldi tasa handitzeko egiten duguna da enbrioi guztiak transferitu blastozisto garaian. Blastozistoa da 5. eguneko enbrioiak. Haurdunaldia lortzeko arrakasta asko handitu egiten delako. Eta horretarako ere time-lapse sistemak erabiltzen ditugu laborategian. Time-lapse sistema enbrioien inkubagailuan txertatutako kamera batean oinarritzen da. Kamerak 5 minutuz behin argazkiak ateratzen dizkie inkubagailuan hazten ari diren enbrioiei haien garapena ikusteko. Laguntza bidezko ugalketa tratamenduaren unerik zailenetako bat, enbrioia amaren umetokian ezartzeko unea da. Horregatik da garrantzitsua ongi aukeratzea zein enbrioi ezarri eta noiz. Blastozisto estadioko enbrioiak dira, hau da, ernalketaren ondoren 5-6 egun egin dituzten enbrioiak haurdunaldi portzentaje handiena izaten dutenak. Inkubagailuak enbrioi bakoitzaren garapenari buruzko informazio zehatza ematen duenez, horrek haurdunaldia aurrera eramateko enbrioi egokienak aukeratzen laguntzen du.
Adimen artifiziala ere indartsu ari da sartzen ugalketa prozesuetan laguntzeko. Hala, garapen horiek guztiek haurdunaldien arrakasta tasa handitzea ekarri dute. Gaur egun asko hobetu da, teknika reprodukzio mailan, geroz eta finagoa gea, geroz eta hobeto egiten da, eta horren ondorioz, badazkagu honeko 70 bitartean emaitza onak. Hala ere, ugalketa prozesu batean, faktore asko eragiten dute. Espermaren eta obuluen kalitateaz gain, umetokiaren egoera edo adibidez pertsona bakoitzaren faktore immunologikoak kontuan hartu behar dira. Enbrioien azterketa genetikoa da oraindik ere, adin handieneko emakumeen haurdunaldi tasa handitzeko sistemarik eraginkorrenetako bat. Gaur egun ere asko egiten duguna da enbrioien genetika aztertu, batez ere abortuak eta edukitzeko probabilitatea jaitsi izateko. Azkenean existitzen da abortuak edukitzeko probabilitate nahiko handia eta emakumeen adinarekin ere hori handitu egiten dugu asko, eta orduan egiten duguna da enbrioien genetika aztertu, transferitzeko ja egokiak diren enbrioiak. Lehenengo gauza, kontsultatu eta begiratu, nola gauden garaian. Eta pixkat gure planteamenduen arabera, ikusten badegu 35 urtekan baino beranduago nahi dugula ama izan, gure ogulutan da bat preserbatu, eta gero, adinaz kanpo, adinon horretaz kanpo gaudenean, nola baite oguzitu hauek lagunduko digute gure ametsa bihurtzen. Gaurko saioan zenbaki, zifra eta datu asko entzun eta ikusi ditugu. Baina askotan datu soilak hotzak izan daitezke. Eta ondo interpretatzeko testu ingurua ezagutu behar da. Horretan saiatu gara gaur Teknopolisen. Gizartea aldatzen ari denean, zientzian ere egokitu egin behar dira, galderak, eta horiei erantzuna emateko jasotzen diren datuak eta ondorioak. Etorkizun justuago, berdintzaleago eta hobeago bat egitea zientziaren lana ere badelako. Datorren astera arte, agur!